Iturburu, Oiartzun udal haur eskola, 3 urte bitarteko aurrei zuzendua dagoen heziketa zentroa alegia. 1980 zuan dago kokatua, garai batean eskola izan zen etxe berdinean. Inguruak ekilen heziketarako eskaintza ezin hobea egiten digu. Nekazal ingurunea bere jatorria mantentzen du, penaren trakestasunak kutsatu gabekoa. Gure antolamendu pedagogikoak bi esparru ezberdin bereizten ditu. Bata, eskola barrurako antolatua, mailaz mailako jarduera bereziak kontutan hartzen dituena, eta bestea, haurren garapena egokia lortzera zuzendua dagoena. Baina ez dugu nahiko. Gure haurrak ahal dugun guztietan eta denbora gehienean kalera ateratzen ditugu. Kaleak, inguruak, heziketarako eskaintzen digun aukera ezin hobea aprobetxatzeko. Txikinenekin planteatzen ditugun helburuak, osasuna, atsedena eta naturarekiko lehen harremanak egitearen inguruan kokatzen ditugu. Haitze hartu, egonaldi lasaiak egin. Haundixiagoekin berriz, auzoan barren abiatzen hasten gara. Taldean, garraiatu alditugu baita ere. Eta honek ematen dugu aukera, haurrak leku ezberdinetara eramateko, lekuan lekuko esperientzi berria biziarazteko, naturarekiko lehen ezagutzak egiteko, eta abar. Lehen aipatutako helburuei, beste zabalago batzuek erazten dizkiegu. Motriz ziarduerako aukera beratzak eskaini, benetazko gauzak ikusi, ikutu, entzun. Baita horrez gainera, norkemon balego, garbituko neukera, botella bat ardo. Txio, txio, txoria, postu dedikaria, txio, txio, txoria, gore Euskal Herria. Bai, koskortzen doaz eta maila berdinean aurre munduare zabaltzen doa. Montristere betasunetan asko aurreratu dira. Ibilaldiak egiteko gaitasuna nabarila da eta aurraren uarmen maila eta miatzeko zaletasunari etekin gehiena ateratzea da gure helburu.
Guretzako oso importantea da aurrak ahalik eta esperientzia gehienak egin ahal izatea gauza realekin. Horrela, hobeto ikasiko baitu nolakoa den aurkitzen duan mundutxu hori. Hain gogoz bizi duena, maitatzen ikasiko du. Gertakizun batzuk eguneroko lagun bihurtuko dira. Beste batzuk aldiz ustegabekoak. Hau da hau aurren gozamena, eta nun hobeto bizikalean baino. Hainbeste gauza gode gelara eraman ezin ditugunak. Haur bakoitzak aurkitzen du bere mailako jostaketa mota. Bakarka naiz taldean, bere interesaren arabera egingo du aukera. Irakasleak zer emango jon zail egon gabe. Eta hain da emozionantea, egitazko gauzekin esperimentatzea. Mugagabeko aukerak daude barruko sentimenduak azalaratzeko, lagunkidetasuna bizitzea adibidez. Baina baita, bakoitzaren zalantzak eta beldurrak bizitzeko ere. Laguntza gertu duela jakinda, bere ahalmenak lehian jartzera ausartzen da aurra,
Horrela, bere buruarekiko ezagutza eta konfidantza hartzen joango delarik. Haurrak ikasi behar du arriskuaren kontzientzia hartzen. Kaletik mugitzeak badu berea, eta hori ere ezigarria da guretzako. Aipagarria den beste arlo bat, jarduera motrizarena da. Elektrizitatea, kalera erabiltzearen ondorioz, modu espontano eta ez uste batez lantzen dugu. Haurraren gaitasun motrizak finkatzen joatea oso importantea da adin hauetan. Pretil badela edo malda bat, leku zail, naiz leuna, ibilaldian kontestuan topatzen ditugunak dira, eta ibili-zibili gero eta gehiago doaz trebetzen gure haurrak. Haur eskola inguru nekazal batetan kokatua dagola ezin dugu ahaztu. Eta errealitate honek eskaintzen digun aukera guztiak dira aprobetxagarri hau txikien eziketarako. Abereak ezagutzea, xomorroak topatzea, landare eta fruitua biltzea, erakargarritasun berezia du haurrarentzat. Biziak diren heinean mugitzen dira, adierazten dute, aldakorra dira, jateko balio dute. Haurrari aztertzea gustatzen zaio, nolakoa den ikustea, epaitzea, propietate eta kualitateak deskubritzea, konparatzea, experimentatzea, lagunekin konpartitzea. Horrelaten gabe, bere adimena zabaltzen joango da.
Bete igaro da. Jadanik, aurreskolako azken urtean daude aurroiek. Beraz, nahiko denbora duki dute gertuko ingurua ongi ezagutzeko eta beste aurrera pauso bat ematera goaz. Orain, ibilale luzeagoak egiten ditugu. Zeltasun maila handiagoa dutenak eta era berean auzotik irtetzen hasten gara. Aireportuan gaude. Beste batean, trenon ibiltzera joango gara, edo autobusuan ibiltzera, edo txalupan, autoa ez den beste garraio mota ezagutzera. Urtera hauek, hiriko bizitza ezagutzera joateko aprobetxatzen ditugu, beste harreman motetan sartzeko gure haurrak, eta horretarako ezinbesteko dugu gurasoek eskaintzen diguten laguntza.
Egun pasaderra egin dugu, elkarrekin gozatu eta bagoaz. Bai, bagoaz, gure aurren bizipen altxorra pixka bat gehiago usatu dugulako poze. Beraiek zer kontatu izango dute, eta gu ziur gaude 3 urtetan ereinetako haziak fruitu onak emango dituela etorkizunean.